historikoa hitza, historikoa berba errazegi erabiltzen dela, baina titinen kasua mintzat iruditzen zaira Josean oso ondo erabilita dagoela. Titin aurrelari pilotari historikoa du. Bai. Hortan du digitzeo, eta lehen esan dit, lehen esan dit, aurretik, ezin ezko gauza lortu dula, ikuskizuna ematea, egunero, eta jokatzeko era gala joi, defensa ikaragarri joi, partu guzti finalua bezala jokatzea, izan dik, gainea irabazta baina bat izatea, eta gero, ia beti ikuskizun handi bat ematea. Da hoi kirolen oso zaile lortzea. Kirol guzitan, Eta horreatik izan dek aina handi etitin, da horreatik pasakoen historia. Itin, hirugarrena, dagoeneko nigarrez. Dagoeneko begiak busti egin da. Eta ze giroa dagoen. Xaribaria